Zure izena? Oian. Oian. Zenbat urte dituzu Oian? 8. 8. Zure izena eta 8 abizenak? Aizea nire izena eta Erauzkin, Belgaretxe, Elola, Teieria, Galarraga, Gorotxategi, Malerli, Zeberio. Oso, Aizea. Oian, gezur asko botzean dituzu? Ez. Gezur asko botatzen dituzu, Oian. Bai. Igual ongi etorriko zaigu orduan tragotxo bat botatzea. Hartu tragotxo bat. Hartu, venga, toma. Uste duzu bideojokuak eskolako lan bezala beharko liratekela? Ez. Ez, zergatik ez, ba? Eskola ikasteko dalako. Oso ongi Aizea, oso ongi. Gustora etortzen alza eskolara. Bai. Ta zein da zure ikasgai gustokoena? Arostegia. Ai ba, arostegia. Ta gutxina gustatzen zaizuna? Gutxina. Gutxina bai. Inglesa. Ara, toma. Ta zergatik ba? Ez datelako zaitu ulertzen. Baina, bueno, nik esaten badizut, Oian, what's your name? My name is Oian. Oso, haserratzen altzara gurasoekin? Bai. Bai, zergatik Aizea? Batzutan nahi detelako telebista ikusite, ez diotelako usten. Gurasoi gezurra esan aldiozu inoiz lagunekin geratzeko. Ez. Bueno, bai. Batzutan tokatzen da dira. Inoiz esan alduzu Aizea, ze goxua dago hau! Eta benetan oso txarra zegoen. Ez. Inoiz esan duzu ama, oso goxua dago. Eta benetan txarra zegoen. Bai. Bai. Noren kroketak dira goxuagoak? Aitanak edo amanak? Nire aitak inoiz ez ditu inustet. Zera posible. Bueno, behintzen nik ez ditu probatu. Eta amanak bai. Bueno, ez daude oso goxo. Ez da oso goxuak amanak. Aizu Oian, inoiz, inork ez dik hemen ikusten eta entzuten, bota alduzu horrela puskerran bat eta esan nik ez, ondokonek bota du. Bai. Oian, oso pozik nago. Bai. Begira zer duan hemen. Bai, domina. Domina. Egiaren domina. Eskerrik asko esan duzu, bai, zuretzako data. Egia pila bat esan dituzu, Oian. Fenomeno. Tide, Oian. Aizea, oso pozik nago zurekin. Egia pila bat esan dituzu. Horrek zer esan nahi du? Egiaren domina irabazi duzula. Oso pozik nago.